da, ospina, estilla eta azukre pixketekin irakin bat eman da. Eta bueno, horrekin, ba, bueno, a ver, ze gustoko duzuen. Barkatu gure zorra, guk ere gure zorduei. Gure jaunaren bitartez, amen. Eta azkenean, Carmengo amari, abesti ederrau bihotzez eta indarrez abestu diezaiogun. Zein talaietatik begiratzen den, eta zer nolakoa den abia puntua, alakoak izango dira emaitzak. Ni uste oso deskargo interesantea deskartzeko egin digula Fernando. Vamos.